bideoak, DVD-ak, argazkiak, telebista seinaleak, ordenagailu zeginiko aurkezpenak eta horrelakoak proiektatzeko erabiltzen diren sistemei, bideo proiektagailu deritze. Bideo proiektagailu baten kalitatean eurtzeko hainbat parametro hartu hoi dira kontuan. Hau esek. Bideoproiektagailuen diztira edo argitasuna hanzi lumenetan adierazten da. Garrantzitsuena, zera da. Bideoproiektagailuak argitasun aski izatea, irudiak gutxieneko kalitatearekin proiektatzeko. Faktore horrek, lotura estua dauka bai proiektorearen eta pantalaren arteko tartearekin, bai aretoaren argistapenarekin. Etxeetan, esaterako, aski izaten da mila ansi lumeneko argitasuna. Areto handietan ordea, ansi lumen gehiago beharko dugu. Eta areto horietako argiak piztuta badaude, are gehiago. Kontraste erlazioa, monitore baten pantailan ikus daitekeen kolore bateko tonu kopurua adierazten duen balioa da. Horregatik, balio hori zenbat eta handiagoa izan orduan eta kalitate hobea izango dute irudiek. Proiektatutako irudi baten bereizmena azbeteko piksel kopurua zadierazten da. Zenbat eta hundiagoa den piksel kopurua, orduan eta hobea izango da irudiaren kalitatea eta garbiago ikusiko da. Bideo proiektagailu bati buruz ari garela, teknologia aipatzean irudiak proiektatzeko erabiltzen dituen elementu elektronikoei buruz ari gara. Oro har, bi dira teknologia horiek. Kristal likidozkoa eta DLP deitzen dena. Ekorketa maiztasuna balio horizontalean eta vertikalean adierazia agertzen da ekorketa horizontalak, bideo proiektagailuak segundo batean pantailan marraz ditzakeen lerro kopurua adierazten du. Ekorketa vertikalak ordea, bideo proiektagailuak segundo batean pantailan marraz ditzakeen pantaila kopurua adierazten du. Irudia doitzeko aginteak hauek dira. Zuma, irudiaren tamaina haunditzeko edo txikitzeko. fokua, irudia garbi-garbi agertzeko pantailan, eta zuzenketa trapezoidala, irudia pantaila lauari egokitzeko. Azken aginte horri esker, proiektagailuak eta pantailak ez dute zergatik egon, batak bestearen aurrean erabat perpendikular. Bideoproiektagailuek soinua erreproduzitzeko dauzkaten sistemak oso dira interesgarriak, proiektzioa hartuko duen aretoak bestelakorik eskaintzen ez duenean. Halere, aukerarik onenak etxeko zinema sistema edo kalitatezko soinu tresnak erabiltzea dira. Pantailarekiko distantzia gehienezko eta gutxienezko balioetan adierazten da. Horrela adierazten da bideoproiektagailuaren ezaugarrien eskuliburuan. Izan ere, bideoproiektagailua zenbat eta urrunago jarri pantailatik, orduan eta handiagoa izango da irudiaren tamaina. Baina hori bai, argitasuna galduko du. Pantailaren tamaina zarigarenean, haren diagonalaren neurria zari gara. Elkarrekiko tasunaz edo aldaberatasunaz ari garenean, Bideo erreproduzitzeko gai den formatuko puruaz ari gara. Horregatik, zenbat eta sarrerakan algeiago eduki, orduan eta aukera geiago izango dugu beste aparailuen edo sistemen irudiak erreproduzitzeko. Ikus dezakezuen bezala, bideo baten ezaugarriak balio besteko behatzea eta egiaztatzea oinarrizko lanak dira. Beraz Kontu subjektiboa da? Jakina, bideoprojektagailuaren ezaugarri teknikoek, bere izmenak, kontrasteak, argitasunak, teknologiak eta optikak argi eta garbi adierazten digute makinaren kalitatea. Baina horiez gain, pantailarekiko distantziak eta aretoaren argistapenak ere, zer ikusi zuzena izango dute pantailan ikusiko dugun irudiaren kalitatean.